No. Hementxe gaude, Eugeniren txokoan, baina orain honetan aldaketa batekin. Ikusten duzuen bezala, Eugeni Alzibar izango da gaur elkarrizketatua, eta horregatik dago elkarrizketatzailearen tokian. Arratsaldeon. Kaixo, bai, zer moduz. Zer moduz, orain ere zu galderak egiten. Gaur, niri tokatzen zaiz, galderak egitea, eta zuk erantzutea. Bai, asko. Bueno, berak, hainbeste eta hainbeste elkarrezketatu ditu, batez ere aktoreak, euskal youtuber gaztea da, 20 urte besteik ez ditu, eta noiztik hasi zara zu horrela elkarrezketak egiten. Nondik datorkizu elkarrezketak egiteko grila hau egiten? Bueno, ba... Txikita, txikita zelato espiritua, zeni, hasi nahi bete zu programa beti. Eta bete zen bazo programa bat zuzen nun nire ahaleak aukeste zuena. Eta ni nire ahaleak zen jabertzele txukua nahi bete denu orduan programa bukatzean. Kristuka gehiagri ezatzeko bat zeitetu zafartik lugara jaitzintza eta nabe programak aukestintu. Oseak, elkarrezketak egiteko grina horri horretaz aparte aurkestea ere gustatzen zaizu. Ba, ba. Baina zergatik aktoreak batez ere ikusita eta zure kanalean, batez ere aktoreak elkarrizketatzen dituzula. Eta nola prestatzen dituzu elkarrizketak? Ez dituzu prestatzen. Ez dituzu prestatzen? Ni informatua biten da pixkapet ogoko behar. Osake, berezkoa duzuzuk, gaitasun hori. Ba. Elkarrizketak egiteko gaitasuna, zuk berezkoa duzu hori. Ba, jendeak esaten dut. Eurien, nola informatzea, ze hor nu, eta nuk esaten dira, zilana bera jena da, ni gutxi gutxi egiten dut. Bai, bai, baina jendeak dakien guzti hori kontabezan oso garrantzitsua da, gidari hon bat edo elkarrezketatzen hon bat. Haizu, eta zergatik aktoreak. Batez ere ospetsuak direlako edo zer da atentzia deitzen dizuna? Ba... Nago... Nago izte izaiatena nenetetik hartzen, eh? Aktoreak igua asko edaudelako eta errezagoak delako eta aktoreak aipatu ditu zula eskerrak emanen nuke eak hui euskal aitore betasunei zerret asko lagunduit aktoreak lortzen eta nik uste ba horren gandik ere paktu bat egin genuelako eta ba, abantaia gehiago ditut bide horretatik juten. Ze, ondo. Eta, badakit, bueno, inorreza zure dina sarratuko. Zein izan da horrela benetan atentzia behitu dizuna, edo zein izan dira lehen zure lehenengo elkarrizketatuak? Lehenengo? Bai. Aktoren gain edo... Bai, zure lehenengo elkarrizketak. Ba, daukat, memoriam. Lehenengo egon un joletaz gualen. Ah, bai, bai. Aktorea hori ja egin den neukat aztaz duzuke. Neko egon un negera aldea. Hombre. Piri, sagako, ha? Eta gotoria ba, kontua bat du. Zenbat, ba ez dakizu zenbat elkarrezketa egin ditu? Zenbat egin dituzu? Urtsiko bat dela, dugu hori. Wau, eta noiz hasi zinen? Urtailean.
Osea, bimia aurtengo ba. Urtarriletik ja berrore elkarrezketa egin dituzu. Ba. Bueno, ez da, gaizki, eh? Ugurte, ugurte, ja, egin dut, oaz, eta... Eta duan, nundi jarraitu behar duzu, zein dira zure zerrendan urrengo elkarrezketatuak? Ez, hori... Baina zein izango da urrengoa, zer da duzu planeatuta? Urrengoa, ba... Ba, Angel Alcán... Ah, behitu! Arekin parre batzuk botatzen, ba, seguro! Ba, gara, nire jarrute, ba, pendiente, da, ba, eta ateratzen... Ateratzen dena, ez? Eta nor gustatuko litzaizuke, hor pixka bat urrutiago... Zer gustatuko litzaizuke? Ba, Bete-betela, nire ametsa eta izan da Benito Lechumen. Ah, hori otarra. Ba, hori obako minen, bolari elkarrizketatzea eta Benito Musuko. Opa, Benito. Eta, hori izan nire ilusio. Haundien ditako bat. Hombre, artista haundia da. Ba, eta bidez, ba, bila. Tuna guzti ezagos. Oso, ondo. Baina, bueno, zuri ametxetako bat izango zen, baina ametxe hori bete da, hortaz horrein, horrengo ametxa, josi behar duzu. Horrengo ametxa. Zein da horrengo ametxa? Zein da zure proiektua, urrengoa? Baina, elkabe izatetan nainik, edo orokorrean. Orokorrean. Mira, nukuten bizte behala, bizate batean, non proiektu esko eduki nintzez. Egunak ez nire tako bat da psikologia ikastea. Eta zer, da, zergatik psikologia? Oso, no, zergatik, bueno. Bizitzea mundu batzen, planeta mundu bat, nuen mitzakidez jontzea da bolga ez. Nei. Pertsonez dutera. Ta, elkarriki ezen nabea ebea interaktua ezen, ezen guten, ezen guten jakin beharko genukela. Zerretako gugur izan gaben bagoa, nola funtzionatzen egola, ezeko jakin beharako gauzti baiga, nire guztuz, nire guztuz, bego bukazioa izan, ala ez izan, berizan, baina jakin beharako. Ba, igarri da, norbera, zenbat eta gehiago zagotu, ba, bestearekin ere ez, harremantzeko ezinbesteko gara. Nekaren ba, bukaitu dezakezu, ba, nezatake entrenaro gara, lanaretan edo, telebistan edo, gara betu doxea, gauzala guztiz kontakoa, baina, Berda, ikasketa horretzen dauzen. Horri. Karriadez, emendik, jenazagun, bost urte barru, non ikusten duzu zure burua, non gustatuko litzaizuko zure burua ikustea? Ba, bi abelotan. Edo, bueno, suposatzea, emendik bostukea, unibertsitatea, egomen nintzela, hori zeo psikologia ikasketan. Baina, zuko izaten duzu lan munduan. Bai, lan munduan. Bueno, bi abendu ditut maizte. Hala, bero aldana, eh? Bai, bai, bai. Baina, baita, gela egomko batea. El secretario de México de la Egonco Botea Gustezco de Borquitate Funciona la Dute Pechanepe
ba, eguna egotzen, ba, ugotzen, taniak egiten, ba, unzen, ikasten, komunea junten, laguntzen, indakaisten. Oso gondo. Eta bestea da, amatizteoa. Aktobelana, aukezienana, abestu mutu gaitzatu telebizta mundua. Osea, que zuzea artista komunikatzaile eta nola psikologia hori lana nola ekartu eta ekartu hori da hori da nire amerika oso ondo azizea eta hogei urte besteik ez dauzkezu eta beste gaur zauan elka bezeketak ere nekuzte elka bezeketak egitea bada bada psikologia puntu ba ba elkarra bantu itregi mi perukiona hau ez hau ez bai ikusten da nortasun handia daukazula eta balio duzula honetarako eta bueno pixka bat orain jakinain nuke zure eguneroko egun bat adibidez, zein, nola da? Ba, urala penuta, urala dena da, nire bizitzen aukazko da. Zabaitu, nimo aleia horioko ezu, ez duzu, inimo, obiuga ez. Ja. Urala penuta, urzen, ekean dugu, elkabiz, eta baldin baldin elkabezkoetatu bidurako muntatu ikasi dugu zerretik epagartean nago ikasi zerretik nintan bueno, tamala zerroa edatzen baina ez nago eskola zerretuta eta psikologiako ametxe urtetuko ba horretik pasabera unai eta ikasi eta mego eguarditan bezkaldu abaitzailean pixka dago gurtzean bezala baina elkabezkuta gabe albala bomuntatu edo ikasi ere eta seietan eta abaitzailean gaueko behatzitegia arte. Osea, que eguna luze buken da, eh? Ba. Eta, esan duzu, orain ikasketan, ikusten zaizu orduan ikastea, garbi dago. Ba. Eta irakurtzare da? Pisa da. Eta ze, adibidez, irakurri duzun azken liburua, edo gustatu zaizu naizkeneko... Komentatu dezuke, orain irakurtzen izena, el poder de la obra. Ekartolena, eh? Ba, oso hona da. Oso hona da. Beretzako liburu hori izan zen baita ere kruziala. Eta asko ikasten duzu eta. Bai, orain eta hemen? Baietz? Ba, ba. Oso ondo. Bueno, ba, iruditzen baldin bazaizu hemen txutsi dezakezu gaurko elkarrezketa? Ba. Eta, bueno, hemen txen, Eugenia Altzibar, Errusiatik bi urtekin etorretakoa, hemen txea betatu da, bere anai arrebatun batea. Zure hizkuntza, euskara dala? Euskara dala, bi urtzea, berrakin ezten nahi, eta euskara eta nire porterea, nire kontraaltakea. Hauzen du. Usten da, nortasuna hundiko persona zela, dir-dir egiten duzu, eta zure etorkizunak ere ziur nago dir-dir egin dugu. Lazer bat izan da zu ezagutzea, eta zu elkarrizketatzea. Benetan, bihotzez esaten duzu. Bueno, mendik, agur, eta beste bate arte, agur.